baina hortize zarate oheratu ekin zen, atea zabalik utzita, erabat oituraz kanpo. Normalean, isi egiten baitzuen ohean zartzekoan, eta xetasun ura. Nola juzkatu ez jariteak, are urdireago jarri zuen. Ezekien gaizki irudiko ote zizaion, berak itzen bazuen, baina garbi zegoen zabalik uitzita ezingo zuela lorik hartu. Beraz, arga itzali eta sofan eseri zen. Ezerekien zebat deborat zeraman ala. Ilunean, sofan eserita bat batean, haren ahotza etzun zuen bazterdean. No alago, Ezekien galdera nola hartu, nola ere, nola nahi ere, nola... Lo alago, Ezekien galdera nola hartu, nola nahi ere, ez zizaion iriditu, ber, egoeraz, arduratzen zenik, edo solazerako gombita izan zitekenik, zeren. Etzet zeran ondoren, ez egoela lo, alegia, erantzuna jasain geratu zenean, zentral llamando a todas las unidades, baino etzuen entzun, eta gero auto bakoitza deia itzultzen. Adibidez, J20 para central, cambio. Sartan, dígame si me escucha, cambio. Esaten zuten, denbora luzean egon zen isilik. Irratiari hotxa zeriola, eta azkenean altxaltzea erabaki zuen atea isteko. Ordurako, lo egongo zela pentsatuz, baina bere ala, ohartu zen ez zela lokargo. Zigarroaren punta gorria ikusi zion gau mairantz joaten, eta bestalde, begiak zabal-zabalik sentitu zizkion ikusi ezaren. Hasan ezina egin zitzaion tabakoaren kiratzen, eta pauso bat atzera eman zu. Zalarantz beti iruditu zitzaion gainerakoek baino ke gehiago. Ateratzen zuela, erretzerakoan sudurretik eta otik, botatzen zuen aldi berean eta airea hartzerakoan ezin zuen burutik kendu haren biriketatik pasatua zela pentsatzean.